Hiru urte honetan pasadeo oso triste, baina kaleko bai. Eta orain karnabalai oidenak hartutzeko, inberdi oso ondo pasa, dantzan, denak pake-paken eta zoriontzu. Horrek izuna moitua zitei, alegretu altza zi, moitua zi. Saltatu eta venga, neska arabatzen ondoan lepoti heldu eta bailar ziginak eta Inauterioi ongi etorria emateko aurten lehenengo gea, pieza horiek entzuten. Esango nuke, indar berezikin. Gogo handia dago honi itxiera eman eta inauteria hauek nik uste diala pixkat atea beste etapa berri bati eta disfruteatzeko garaia iritsi zaigula. Inauteri dago diferenteak eta tarran